Goizak gaur. Maite Artola. Ez naizela postulatuko hiru herrialdetako lehendakari hautagai izateko. Hori da hartu dudan erabakia eta hori da mai politikoarekin konpartitu izan dudana. Arnaldo Tegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Erabaki aspaldi hartu zenuela esan izan duzu. Bai. Nahiz eta despisterako mugimenduren bat edo egin duzu, baina nahiko argi zegoen. Etzinela zu izango, EH Bilduren lehendakari gaia, zure borondateagatik behinipein. Hori zergatik egin duzu, alderdia itzaletik gobernatzeko aukera ematen dizulako, horrek? Ez, nik uste dut azken hilabete luzeetan nahiko pistak eman ditudala, ez? Jakiteko nolabait ere zen izango zen ere erabakia, ez? Zergatiak ere azaldu ditut, eta uste dut badirela batzuk oso garbia direnak, ez? Alde batetik uste dut gure herriaren ikuspegi nazionala zaindu behar dela, eta hemen oso garrantzia handiko hauteskundeak dira, baina azken finean hiru probintzietako parlamentu bati buruz hitz egiten ari gara. Horrek daukan garrantzi guztiarekin, porque azken finean hor bizi da euskaldunen kopururik handiena. Bestalde batetik gustu ziklo politiko aldaketa baten erdian gaudela, emaitza elektoralek hori esan nahi dute. Bestalde batetik ikusten du belaunaldi berriek nolabait ere arduraz jokatzen ari direla eta bere ardurarekin hartzen ari direla gero eta pisu handiago bat. Eta laugarrenik, bai, nik uste dut irekiko diren eztabaida estrategikoetan, ere ustez Euskal Herri luze zabalean, ba gauza asko arilkatu beharko direla, elkarrizketa asko egon behar direla, akordio zabalak alik eta undienak egon behar direla, eta nik uste dut, baina hori da nire proposamena, uste dut horretan nik badudala nolabait ere ekarpenik egitea, EH Bilduko koordinatzaile orokor bezala aurreratuko dugu kongresua eta hor bai postulatuko naiz. Erabaki estrategikoak ze arlotan, zure ustez? Ba, nik uste dut eta horrela esaten ari garela goza askoren inguruan hitz egingo dugula eta nik uste dut euskal politika gintza Euskal Herri osoan aldatuko dela. Aldaketak egongo direla. Eta uste dut eta horrela esaten ari gara nire ustez ireki den legislatura hau hiru probintzietan baino lau probintzieri dagokiona estatu espainolari dagokionez arazo nazionalaren inguruko eztabaida piztuko duela eta hori mai gainean egongo dela eta horrek esan nahi du pues aspaldidanik esperoan gauden estrategikoa izan daiteken eztabaida baten inguruan ba gauza asko egin beharko direla eztabaida asko egin beharko direla eta bar eta gero uste dut badirela sektore politiko batzuk uste dut ez dutena ongi ulertzen edo ez dutela ongi irakurtzen egungo egoera. Uste dut aldaketa egoera batean gaudela, uste dut batzuk egiten dituzten diskursua publikorik gabeko diskursua direla ja da. Nortzuk? Ba, uste dut orokorra dela. Ez dut oso gaizke geldituko zen esatea EH Bilduk enduta beste guztiek, baina uste dut nahiko orokorra dela. Esan nahi dut, badiela diskurso batzuk aliantza politiken inguruan edo alor gaur sozialean. Gaur esate baterako bide arraztagatik. Eneko Andueza, PSren idazkari nagusiak, Madrilen esan du, berak nahiko lukela jakina izan, hirugarren lehendakari sozialista, baina argi duen gauza bat dela. Ez du pintarik, ez du pintarik. Baina argi duen gauza bat dela, ez duela EH Bilduren lehendakari gaia egingo lehendakari. Bueno, ni badakizu gauza hauek askotan esaten eta repikatzen ditula, ni nera harridurarako eneko Andueza mantentzen duen jarrera konserbatzailea harrigarri egiten zait. Euskara gaian eta hezkuntza legearen inguruan mantentzen duen jarrera Vox eta PPek mantentzen duten jarrera balearetan da eta hautagaitzari igual gogoratu behar diogu Maria Txibite gure botoekin dela lehendakaria Nafarroa garaian eta igual gogoratu behar diogu Pedro Sánchez gure botoi esker bestea beste dela presidenta Espainiar estatuan, orduan, ez dakit zergaitik daukan fobia hori. Bueno, denborak esango du hori gertatzen den ero ez, baina nire ustez ez da oraingo eztabaida hori. Horregatik esaten du batzuk hitz egiten dutela existitzen denez publiko batentzat, adibidez, eta hau da kasu bat. Euskararen inguruan mantentzen duen jarrera hori, EAEren inguruan, harrigarri egiten zait. Zatik, EAEN jendeak 1985ean de eredua matrikulatzen ditu seme alabak. Bide batez, nori zuzentzen zaio? Eskola religioso elitisten inguruan bere seme alabak eramaten dituzten sektore sozial horiei, norentzat hitz egiten du. Bueno, horrela balin bada argitu dezala, baina
Gauza horiek esatean ikustu dut oso imprudentea dela. Parentesi hori zabaldu duzunez, hezkuntza legearen inguruan, bai, esan duan duezak txalogarria dela, zuek ez babestea hezkuntza lege hori, ze besteak beste horrek argi erakusten duela, bere tesiak gailendu direla. Horrek esan nahi du, mai politikoan ezpaituzue lehen argitu, hezkuntza lege honen aurka bozkatzeko eskatuko diola EH Bilduren mai politikoak bere oinarriei? Beitu, horren etorri naiz, neko arrapala da mai politikotik, eta justu hori eztabaidatzen ari ginen, baina uste dut oso argigarria dela. Anduezak esaten du bere tesiak gailendu dira. Zeintzu dira bere tesiak? Bere tesiak zeintzu dira? Bueno, dakigunez, hizkuntza ereduaren inguruko tesiak. Bai, orduan, azaldu behar duena da, A ereduar matrikulatzen baduzu norbait, nola daki B, bi bai, perfila bukatzen duenean administrazio bere hezkuntza sistema. Ez da bai da hori oso luze eta sakon aztertu dugu, da. Baina ni galdera zuri, bai, oinarriei eskatuko diezue, bai, kontrabozkatzeko? Baina, berak esaten duenean hori oso argigarria da. Berak esaten du bere tesia gailendu dela hezkuntza legean. Zergaitik? Porque PNV eta gure artean gehiengo oso zabala egiten dugu parlamentuan. Ba, agian, PNV eta PSOEk ez dutelako bakarrik hezkuntza legea paktatu, baizik eta posible da, datorren legislaturarako gobernua paktatu dutela ere bai, eta horren trukean, herri honetan, segurazki, eukiko dugu hezkuntza lege bat, herri honen interesa defendatuko ez dituna. Baina, bueno, berak esaten badu gailendu dela bere tesia, galdera ez da neretza, PNV-rentza da galdera. Zuk uste duzu EH Bildurekin aurre ikusten duen leia estuagatik erabiki duela Sabin Etxeak Iñigo Urkulluren garaia amaitu dela? Uste dut hori horrek parte bat baduela, badakitero, bueno, zurrumurru asko daude. Bueno, nik uste dut sekuentzia jarraituta, eta ez naiz ni izango orain, nolabait ere gauza hauetaz zakarri ibiliko naizena, ez lehendakariarekin, ez alderdiarekin, ez. Baina, bueno, sekuentzia nahiko garbia izan du da. Osea, ni dakidanez ostegunean esaten zaio lehendakariari ez duela repikatuko, ni dakidanez eskatzen zaio bera izatea hori komunikatzen duna, niri esaten dianez berak ez du hori onartzen, eta filtrazio bat ematen da Correo Espainolean mundu guztia dakien bezala, herri honetan abertzale sektoreak defendatzen dituen komunikabidea. Eta horren atzean dago, arrapaladan gertatzen diran gauza asko, kontraesan asko, deiak bi ordu terdi tardatze ditu hori esaten, hau da, ematen du prezipitatu direla gauzak, eta gauzak ez dira lagin plan bat jarraituz. Eta horrek nik uste dut, adierazten dula krisi bat, baina ez krisi liderazgoaren krisi bat, baizik identitate politikoaren krisi bat Eusko Alderdi Jeltzalea. Ta nik uste dut hori ez dela konpontzen, bat kenduz eta beste bat ipiniz. Regenerazioa politikan ez da biologikoa, da politikoa. Eta uste dut gainera, aukeratu duten lehendakari gaian ere respetu guztiarekin, hori ez dut ezagutzen, dela Urkulluren klon bat, hori ematen du aditzera mundu guztiak, nik ez dut ezagutzen, berriro diot. Eta horrelaz badaba, barkamenak eskatzen dio, baina uste dut mundu guztiak perfilagatik ikusten dula Urkullu bezalako lehendakari bai, bat. Ez. Beraz, kontinuidadeko lehendakari bada, ez? Kontinuidadeko lehendakari gai bat aukeratzen du EAJ-ak EH Bilduri aurre egiteko, leia estu horretan zure ustez naziotasunak hainbesteko garrantzi izan beharko lukenean? Neri harritzen nahi, harritzen nahi hori. Nik, baina hau da nire. Edo esan nahi du EH Bilduk ere bere agenda politikoan ez duela lehen esten naziotasunaren eztabaida eta gizarte gaietan jarri duela azpimarra eta horregatik hartu duela EAJ-ak gestore sendo baten hautagaitza. Ez dut uste horrela izan daitekenik. Betu, gauza bat gertatzen da, eta jendeak ulertuko nau. Momentu honetan, orain dela gutxi kongresuan, Pedro Sánchezek bere interbentzioan, Euskal Herria Bilduri erantzun bat eman zion. Ta zer esan zun? Eredu lurralde, ereduaren inguruko eztabaida irekitzeko prest dagoela, eta Euskal Herriak identitate propioa duen herri bat dela. Bale, hori ez da gure meritoa bakarrik. Horrek esan nahi du guk azken 8 urtetan gauza asko gertatu dira, baina orain sartu da nazio arazoa, eztabaida politikoan. Ez bakarrik guregatik, baina gu gaudelako ere bai. Neri harritzen hauena da, irekitzen denean aukera historiko hau, argazkiak ateratzen dituztenean Junsekin, ez dakit azken urtetan gutxi atera ditu, baina badakigunean Kataluniako afera nazionala horrengo dela, eta Euskalduno jarri behar dugula gurea, gestio arrunt, instituzional,
korbatadun baten aldeko apustua egitea. Baina ez nuke hori bakarrik esango. Nik aitu egiten diotenean PNV-eri esaten, agian Junts eta PNV daukagu misio bat, eta da politika sozial eta ekonomikoa moderatzea. Horrek kezkatzen dau. Horren bi aukerena, bi hautaketaen ondoria delako niretzat, arazo nazionala bastertuko dutelaren kezka dauka, eta kezkatatik hitz egiten dute. Gu behar dugu PNV bat arazo nazionalarekin konprometitua, eta hori da nik desio dudana. Eta ojala, oker nabilen, eta ojala, egingo dituzten aldaketetan horren aldeko apustu egiten duten. Orain betirako zalantza bageratuko da, eta da EAJak Urkulluren hautagaitzari eutsi izan balio, zuk azken orduko ziaboga egin gote zenuken, eta zu orduan lehendakari gai aurkeztu. Baina hori jada. Ez, nik, osea, guk hartzen ditugu erabakiak, ez dugu begiratzen beste ze egiten duten, guk oso ibilbide horri garbi bat geneukan, eta berdin zen, zein aurkezten zen, ero ez. Guk uste dugu, erreflexio politiko bat egin behar dela, momentu historikoa kontuan hartu behar dela, uste dut askotan ez diogula erreparatzen gertatzen ari den hainbat gauzei, uste dut momentu historiko oso zehatz batean gaudela, uste dut arazo nazionalen inguruko eztabaida ireki egingo dela, eta momentu historiko horretan gaudela, eta zentzu horretan uste dut Euskal Herria Bilduk sendotasuna, lasaitasuna, ambizioa, eta bere bilbide horria era lasai batean plantatzen dula. Eta zein litzateke horretarako lehendakari gai honena zure ustez? Nik uste dut asko ditugula guk, daukagu pixkati Imanolei gertatzen zaiona ekipo oso potentea, ba, atetik ere bai, bestela sartu gara. Osasuna eta Alaves ere bai, eta Ibarre ere bai. Baina uste dut solbentzia, lasaitasuna, ikuspegi nazionala, ikuspegi feminista, proiektu nazionala baita ere, esan nahi dut, emakume batek izan beharko luke urrengo lehendakari gaia EH Bilduren zerrendan? Izan daiteke emakume bat, ero gizonezko bat. Feminismoa ez du bakarrik emakumeak defendatzen, denek defendatzen dugu, Euskal Herria Bildu nola baitere ikuspegi feminista oso txartatua du. Orduan zabaldu diren izen horiek, Kortajarena eta Etxebarritarenak, ez dira momentu honetan kinielan lehen postuan leudekenak. Denak egon daitezke kinielan, ez dut horretaz ezer izango. Zuek barne prozesua jada abiatu duzu, bai, eta abendurako egongo da itxita? Bai, uste dut abenduan despejatuko dugula definitiboki, ez? Bueno, batzuk esaten dute oso lasai gabiltzala, pues egia da, oso lasai gabiltza. Zen eta ematen du, hori ere ez dago ziurtatua, ba, lehendakariaren prerrogatiba delako, ez? Baina ematen du aurrerapen bat egongo dela hiru probintzietako parlamentua aukeratzeko, martxoa hitz egiten dute batzu, galegoak hitz egiten edo benegarekin daukagun harremanetan, esate dute agian otsailaren bukaeran. Egia da ez dakigula ere, nik ez dakit ere ez. Eta... Baina bai uste duzu aurreratu egin. Aurreratuko direla. Ez dakidana da, Urkullu lehendakaria nola kudeatuko du nau. Zeren eta ja, bueno, bere alderdia kendu du, hautagai bezala, ez dakit zer egoeretan egon daiteken, nola baitere, ba, hau kudeatzeko luzez, ez dut uste, baina, bueno, hori beraren prerrogatiba da, eta berak erabakiko du, eta nik horretan ez nahi sartzen. Baina, zaila egiten zait bere paperean sartzea, ikusten duzunean zure alderdiak eskatu dizula ez jutea, ez dakit hori, baina badakit, oso langilea dela, oso metodikoa dela, eta azkenean ingo dula, berak pentsatzen duna oberena dela. Baita ere, segurazki herri honentzat. Gaur esaten zuen, ez zuela bere buruari presiorik jarriko dataren inguruan. Bai, baina, beste goza bada. Ongi dago esatea, baina ez dakit, nik ez dakat ansiedade handirik izateko orain, izateko beste hilabete batzuetan, ez? Zuentzat ala ere egoki igualitzateke lehen baldin edo egoki igualitzateke ekainean. Berdin zaigu egia esan. Zuen hautagaiari ere ezagutarazteko denbora emateko. Berdin zaigu egia esan. Uste dugu momentu honetan gu badakigu hautagaiak oso importantea direla, baina nere ustez eta horregatik esaten dut esaten nun lehen badirela diskurso batzuk nere ustez ez duten ongi konektatzen gertatzen ari diren hainbat dinamika sozialekin, ez? Eta uste dut momentu honetan gu gatozela azken sei urtetan estrukturala den igoera batetik eta PNV-ek euki ditula arazoak azkenengo. Horrek ez du esan nahi ezer idatzita dagoen, borka azkenean herriak erabakiko du hiru probintzietan. Orduan, nik uste dut guk ongi goazela estrukturalki jende gero eta gehiago uste duelako ordezkatzen ditugun balore eta printzipio eta proiektuak
ba, bereak direla. Eta orduan hori ez da aldatzen kandidato bat eukitzagatiko besta. Uste dut, ez du esan nahi kandidatoak ez direla importanteak. Baina lehen aipatu izan dut. PNVren kasuan adibidez, nik ez du sinisten regenerazia biologikoak direla. Biologikoak izan daitezke, biologiak ere agintzen duela, gonoski. Baina regenerazioa politikoa dira, hemen jendeak nahi duena da beste politika publikoak egitea, Euskal Herri osoan eta kasu honetan hiru probintzietan, ez? Orduan, bueno, ez dakit. Bueno, lehen Nafarroako adibidea aipatzen zenuen eta amaitzeagatik, Nafarroako piezak ekarriko du aurki zentsura mozio bat, esate baterako Iruinean aurrekontuekin Ibarrolak arazoak baldin baditu. Adostuta da hori Alderdi Sozialistarekin. Ikusteko dago, nik esaten detena da horren inguruan beti esatetena, ez, zuhurtzia handiarekin. Nik esatetena da, inork ez dugu, guk ez dugu horrela sentitzen, benetan diot. Ja, guk ez dugu eskatzen Asiron izate alkate EH Bildukoa delako. Eta ez dugu esaten, eske EH Bilduri zorzaio, ez. Guk esaten duguna da, izan gaitezen koherenteak. Horregatik, harritzen naiz, Anduezak esaten dituen gauzekin. Gure tesia da, akordioalik eta zabalenak, ez inoren kontra, baizik eta Euskal Herria hobeto egiteko eta askeago egiteko. Zein da Nafarroa garaian bloke aurrerakoiaren lidergoa duena parlamentuan? Mariatxi Vite, PSN-ena, beraz, bera izan behar da. Zein da kasu horretan Iruñan? Joseba Asiron, Euskal Herria Bildurena. Orduan, ez da kalterik egiten EH Bilduri hori ez eginda. Kalte egiten zaio Iruñarrei, eta orduan, Iruñatarrei, eta orduan, egin behar dena da hori konpondu. Konponduko dan? Pues ala, espero du. Eta konponduko da, martxoan, edo martxoa esan nahi dut hautesko aurreko onduetako eztabaida hori blokeo egoera batean amaitzen baldin bada urrengo hilabetetan? Ez dakit, egia esan, guk esaten duguna da Iruñan bizi den jendeak ez du merezi aurrerakoiak ez diren aurrekontu batzuk. Bakoitzak jokatu dezala bere ardurarekin, horregatik berriro diot, Anduezak esaten dituen gauzak harrigarriak egiten zaizkit. Arnaldo Tegi, EH Bilduko koordinatzailea? Bai. Eskerrik asko gaur, Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Ordubiak eta 22 minutu dira, Euskadi buru batzarra esan dizuegu baita ere arratsaldeko ordubietan elkartu dela, berez izan behar zuen